Bueno, atzalde hon danoi. Lehenik eta behin eskerrak eman, gaurko batzar honta etorri zaten danoi. Eskerrak eman baita ere gaurkoen Piaspe egitasmo ingurun azalpenak eman goituzten Estarkafeko kidiei. Eta baita ere eskerrak eman batzarra posible egiteko lanin jarduntzeaten guztioi. Lehenik eta behin gaurko bilera hau deitzeko arrazoiek azaldu ditugu. Arrazoi nagusia izen da Starcraft enpresikin izan ditugun harremanan berri ematie, baina bereziki Starcraft enpresak gure eskualdien erekin ditun parke eolikune egitasmo inguruen informazio bati nahi deu, momentu honetan dakeun informazioa. Eta komunikabideetan eozen baitek kontrako esan baldin badabe ere, Azpeitiko udal gobernuk inoiz ez duki informazioek eskutatzeko asmoik. Eta egilei zor, bai udal honaik eta bai Starcraft enpresako kidik ere, gai hau edabitan zabaldu horretik batzarra hoiteko asmo geneuken. Hasieratik. Baina, gauzak ez dira izaten norberak nahi duen bezala, segurazki batzarra hau beste momentu baten eitie nahiko genuke, baina, ez zaigu posible izan. Egile da abuztu horretik, Starcraft enpresikin harreman batzuk izan genitula, beste ozein enpresa edo eragilekin harremanak izate ditugun bezala, guk enpresa ezberdinekin hitz egiten deu egitasmo ezberdinetaz, baina ez ditugu publiko egiten. Batiz bat, ez zaigulako irutzen arduraz jokatzi dela, hipotesi batzun ingurun, komunikabideetan mensajiek lantzatie. Eta horreko esperientzi batzuk erakusten ditugutelako baita ere, horrek arrisku bat daukela. Baina hau esan da, oingun ere, bolo-bolo, mediatikoki biligea, ustezko egitasmo baten ingurun hitz egiten, oindik ez dakigun ere benetan baldintzak emate aldin egitasmo hori gauzatzeko. Hauela esan da, arata guztiz ere, irailin 13, lehendakaritzatik gai hau komunikabideta atea zan, gure ustez era trakes baten, edo era intentzionau baten, ez du uste komunikabidetan notizia atea zan eriatiken benetan informazio emati nahi zanik. Uste du beste asmo batzuk izan zila, baina, zurrunbilu mediatiko hortan, berriz sartu ingea. Eta harrezkeo, ikusi dugu, publikoki, datu asko esan dila, opinio desberdinek esan dila, batzuk zuzenak, bestek igual ez hain zuzenak, baina hementxe sartu gea. Irailin 13 esanetan bezala, lehendakaritzatik komunikabideetan gaia atea zenez, gu ere, komunikabideen aurrea atea berri izan ginen, eta nolabait, bi elementutaz hitzein genuen, eta nahi eta ipaginetun bi elementu hauek, uste duelako komunikabideetan notizia atea zanin, bi elementu hauek eskutau intzila edo behintzat ez ziela argi jarri. Alde batetik, gaur aipako den proiektu honen enpresa sustatzaile izaeri, Norvegiar estatuko sozietate badalako, eta bestetik, nolabait, eredu berritzaile bat, edo gain arte, energi mundun eman esten eredu baten aukera bat eta zitzeit ezalako. Beraz, horrela eta eginen komunikabideetan, eta gure burue, egile esan da zurrunbilu baten kokauta utzi gintu zen. Hala eta guztiz ere, eta bilera hau aprobetxatu nahi deu, honek ez du ezan nahi guk udal gobernu bezala, itxu-itxun egitasmo honen alde azaltzeganik. Ez du ezan nahi ez dara udaletxie eta enpresa berdineganik. Ezan nahi nuna da, eredu berri batako aukera bat egon leikela. Ez gehiago eta ez gutxillo. Hau esate dugu, oindik proiektu aurrelanketa fase baten da olako, oindik ez da olako emaitza ziurtatuta, eta oindik ez dakigulako benetan nun bukakoan. Eta gaina olako proiektu batek desberdine dauzke, eta oindiken goizoki da honen ingurun iritzi konsolidao bat emateko. Alde batetik esan dugu zergatik etorri gehan hau, batzarra zertako deitu deun, helburu nagusi batekin. Azpeitiko udaletxik, Piasme egitasmo ingurun dauken informazio emateko, gardentasunez eta filtro gabe, ez dakegulako ez eskutatzeko. Eta ulertzeu delako baita ere, olako proiektu baten inguruen, herritarrak eskubide daukedelako, jakiteko, zenolako informazio dakeu, eta zori bakarrik, gu erakunditan gauden horrezkariok, behartuta delako baita ere herritarrai informazio guzti hau emateko. Eta batzarren helburu nagusia informazio emati nahi baldin badere,
gai hau oso konpleju da, udal gobernun ere askotan itzen dauka jontaz, eta pixkat egitasmonen ingurun hausnarketak ere konpartiu nahiko genituzke zuekin. Eta ja pixkat zarreri bukaera emateko, ezan nolabait batzarrak 3 zatitan estrukturakoala, alde batetik udaletxik gure hausnarketak, gure posizionamendua saldu nahiko genuke, bigarrengo zati baten Statkraft enpresako kidiek, Piazpe egitasmun azalpenak emango dizkigute, eta, hortako Jon Saiaz, eta Juan Miguel Alvarez hiloko die proiektu azaltzea, eta, azpeituko dalean aldetiken, eskerrak eman berdizkou, proiektu hau azaltzeko, azaldu zuten prestutasuneatik. Behin bi alderdi hauek gure azalpenak eman ondoren, turnu irikiko da, herritarrak hementza duten danok, ordu erdi bat izango dizuet, ausketuten galderak, zalantzak, eozein aportazio egiteko. Eta ja bizket gaien zentrauta, ezan batzarra, udaletxin aldetiken, estrategia eta irigintzako batzorde urdun, Josu Labaka eta Bilon Artien engoitugula azalpenak. Eskerrik asko. Atxalde hon, eskerrik asko etorri zaten danoi. Horrek aipau du ez, batzarra hau ez beste baldintza batzutan egin ez nahiko genukela, baina zalaparta guzti honen erdien ere uste du alegin batein beharko genukela ez da baidi dagokilon lekuen kokatzeko ez. Dakeun arazun tamainaz jabetu eta konponbideik bilatzenko alegin bat egiteko, bai. Eta arazue, eta benetako arazu identifikatzen hasita ez, klima ez larrialdi egin egiten dugu topo, honezkeo, ez gutxik hartzen debe zalantzan, ez emergentzi klimatikoko egoera baten gaudela, hemen ikusi aldi ez, argazki oso dramatikuek egoeri ere ez, bere hortan ez ala dala ulertzen degulako, ez, gero eta evidentzi gehiago daude, gero eta airazle gehiago, lehortiek inundazio temperatura egoerak, ez ja geuk, ez nolabait nozitzen eta ikusten nahi geanak, gerotz eta evidentzi zientifiko gehiago dao, nolabait esaten debena ez, berotze efektu hori benetan gertatzen nahi dela, planeti 1,1 ez gradu berotu dala esaten da, berokuntza horrekin jarraitzen baldin bada eta dinamika hortan guez, desastre ekologiko batea guzela eta amildegi batea guzela. Eta orduan, arazun tamainaz esaten danin, ez dakit ere gai gehan ez, 2 minututan hemen ez arazo honen dimensio reala emateko, baina honen uste dut guztiok nolabait jabetzen gehala benetako egoerie zein dan. Ez honek azkenin ingurumen kalte izugarri bat eragiten ai gehalako, biodibertsitate galera izugarri bat gertatzen ai dalako, eta gertatzen baino ez eragiten ai gehalako esan beharko genuke. Zentzu hortan, guzti honen nolabait erantzuliek ez, egungo konsumo mailie eta energi sistemie bea dalako. Nolabait hau ez, eragiten nahi gehan realidade bat dalako eta honi aurre egin behar diogula ez. Eta eragiten nahi gehan hortan, aipatzen dugu gure konsumo mailak, energi sistemie, EAEko referentzia erabilita ez, jartzen du ez, zenbat gigabatio ordu urteko konsumo orokorra dakeun, ez da ni ustetan no jabetzen gehala ere, ez konsumo maila oso altu edakeula, eta nolabait ez, horrekin ere irudikatu nahi da, eragiten nahi gehan ez, kutsadura maila oso handu dela, eta bestetik aipau ere, energi konsumo hori ez, pixkat nundik datorren ez, eta hemen ikusten dugu, nagusiki petrolio eta deribauen eskutik datorrela, erregai fosilek diela gure energi sorkuntzan oinarri nagusile, eta hain justu ez, hoien erreketik eragiten dula ez, karbono isuri horiek eta berotze efektu eragitzen duen gas horiek isurtzen jarraitzi. Eta hemen ikusten da elektrikun kasun eguneko 25 dala adibidez, baina elektrikun sorkuntzan ere, eta bain ikusiko dugu hori, horren erdile baino gehiago ere ez, erregai fosiletan oinarritzen dan, sorkuntza sistema bati lotuta gaudela, bai. Elektrizidade konsumu eta sorkuntzai dagokionez, ez hemen berriz berdine, elektrizidade konsumue ikaragarri altu dela, gure industria elektrointensibu edala esaten da, eta hori eta dakeun konsumu mailei lotuta, gure konsumo mailak ez diela jasangarriek, ez eta delen aipauta bezala, horrek amildegi batea garamatzala ez batetik ez.
Hori esan da, beste bi grafika hauetan ikusi aldegu, energi, elektriko hori, nundik eta nola datorren, eta hemen aipatzeko lehenengo eta behin oso argi ikusten da, konsumitzen dugun energien erdile bakarrik sortzeko gai gehala gaur egun, bai? Eta beste erdile kanpotik eratorri dela edo kanpotik erosten degula. Eta horrek, bi menpekotasun argi erakusten dizkigu, batetiken kanpokun kasuen beste estadu batzukiko menpekotasun ikaragarri bat dakeula erakusten du, eta bigarreniken bertako ekoizpen hortan ere, tokiko multinazionalak eta energien sorkuntza hori, nolait privatizau danez ere, gutxi batzunez eskutan daon realidade badakeu eta horrekiko menpekotasun izugarri bat dakeula, bai. Eta pixket barruro juten baldin magea ikusi dizakeguna da, gasa dala, nolabait ziklo kombinauen bitartez edo energi sorkuntzako iturri nagusile, erregai fosile kasu hontan, ikusten da ere nuklearrak konsumitzen jarraitzen degula gaur egun oraindik ere, eta energi berriztagarrien atala berriz, bertako sorkuntzan kasuen oso txikile dala, orokorrien. Eta honek, mapa oso ilun bat edo argazki oso ilun bat erakusten digu, azkenin egiten nahi gehan realidadi begilen aurrin ipintzen digu batetiken, baina bestetiken ingurumen kalte izugarri bat eragitiz aparte ondorio ekonomiko eta sozial ikaragarriek dazken realidade baten aurrien kokatzen gaitu ez. Eta usten dugu, nolabait amaitu behar degula realidade honekin, egungo energi sistemia irauli egin behar dela, erregai fosilek ekuaziotik atea egin behar diela, eta menpekotasun horiek, aipatzen duzen, menpekotasun horiek handik ere askau egin behar gehala. Eta hor badakeula bide bat egiteko transizio energetikoako bidea, berriztagarri eta demokratiku izen berduna gure ikuspegitik. Jakinda hau ez dela, gau batetiko izbatea ingo dan zerbait, jakinda oso kompleju dela eta ez dela korapilo bat, egun batetik beste askako deuna, eta jakinda ere, erresistentzia handilek egongo dila, hemen atzien interes ekonomiko ikaragarri batzuk daudelako, baina ulertzen dugu, bide hau, ingurumen ikuspegitik eta ikuspegi sozial batetik ere bultzau beharreko bide bat dala. Eta noa iristeko? Iristeko justu puntu honta, batetiken argi dauna da, energi konsumue jetxi egin behar deula, ikaragarri jetxi behar deula, eta hor, ez hau ez deun tamainako aldaketa baten aurrien kolokatzen gehala, ez dakigula ere gu geu bere eta gizarti bere osotasun ere aldaketa hortako prestauta gauden, baina usten dugu hori bai edo bai egin behar dan ariketa bat dala, alegile konsumo orokorra jestiena, eta bestetik, konsumo orokorra ahalik eta gehien jetxita ere energie behar izaten jarraituko degula. Eta energi hori, energi berriztagarrien eskutiken lortzeako pauso hori egin beharko genukela. Alegile ordezkanpen bat eman beharko litzekela, erregai fosiletatik energi berriztagarrien jauzi hori eman beharko genukela. Eta energi berriztagarriek esaten danien, aigea hitzeiten, gaur gaurkoz, esan behar da, ez da hola sistema bat, nolabait ez, impactoik ez dagena edo ez, eraginik sortzeztuna energi sorkuntza bat egiteako orduen, ez, eta zentzu hortan gaur gaurkoz ezautzen dien teknologik jasangarrienak diela plaka fotovoltaikoek, eolikuek, hidroelektrikuek, biomasa, eta azte zaizkiten beste zenbait ez. Eta eoliko eta etorrita, usten dugu, ostras, aldin du. Nik mantzuat? Bale, barkau. Hori esaten nahi nintzena, alegile, egin behar deula teknologi jasangarriena gaur gaurkoz ezautzen dienak, lehen aipabituten eolikuek eta barra diela, gaurko gaiei lotuta eolikun ingurun usten dugu erabili beharreko teknologik bat dala, ezin deula egin bere garaien nuklearrik ez planteuzan bezala gaur egun eolikorik ez, gure ustez ez da zuzena. Beste kontu bat da, eolikuek nun eta nola ipini behar dion.
Bueno, gero egongo atartie itzein berdunak eta nahi duna bere iritzi emateko favorez errespeta ingo du, bai, azalpena, bai. Orduan esaten ari nintzen nahi lotuta, gure ustez, ekuaziotik momentu hontan ezautzen din teknologi jasangarrienak ekuaziotik ateatzie, eragiten du atzea buelta bat. Erregai fosilen aldeko apustu bat, nuklearran aldeko apustu bat, eta realidade horta ematen gaitu. Horrek esan nahi dugu eolikun alde gaudela edozein modutan ez. Ikusi behar da, nun eta nola implantatzen ditugun teknologi horiek. Ikuspegi orokor bat eduki beharko, eta beti ere, aipatzen dugun bezerra, energi berriztagarriek eta bereziki guretzat ere oso importanti dana da, jabetza herritarra edukitzie, eta nolabait ez menpekotasun guzti horietatik askau, eta energi hori demokratizatzea. Josuk esan du nahi, ez aztapen bat ideko, uste, larrialdi klimatiku existitzen dula kostiente gehala, ez duzte hori ukatzen dunik hemen gaur batzar honta etorriko ginenik, amildegi baten gaudela, hor konpromiso batzuk daude hartuta, 2050 urterako, deskarbonizazioak, orduan ezer ezeitie, gure ustez behintzat, udal gobernun ikuspuntutik, ez da autu ekologista bat. Hau esan da, Josuk esplikau du bai, beharrezko dala transizio energetiko bat, datuk erakusten digute, ezin dola erregai fosilek erretzen segiu, ezin dola ez dara beste alda behitu eta esan, hau ez dator gurekin, guretxo eta energia iristen badin badan baitetiken iristen da, beraz, uste, ardura bat badakeula gai hontan. Ardura noski eskalatz berrinetan dakeu, eta gure kasun udaletxetiken dagokigun eremuna igea izketan. Hau esan da, udal bezala, printzipioz, instituzioetan gaudenok, badakegu ligazio bat, eta dala herritarran beharrak asetzie. Herritarran beharrak, norbanakun beharrak, eragilez berrinen beharrak, eta bertako enpresa lokalan beharrak ebai. Eta uste deu, energien arazue benetako arazo badala, eta herri bezala erantzun berko ginen arazoa dela. Eta beraz, konponbidei bilatzeko, alik eta indar gehiena batuz asko hobeto. Esaten nahi geanin, transizio energetikoe ez gai eozein motatako transizio energetikoe. Argi dago, berriztagarrien eskutik etorri berdula transizio energetikoe, baina ez da nahikue zeren bidetik, baizketan nola. Eredue guztiz garrantzitsue da, ze baina arte ikusten bezala ez, energi sistema, energi merkatue, enpresa pribau edo eta oligopolista batzun esku dago, eta guk saiak eraten berko genuke, herritarran interesak lehenesten ditun eredu bat lantzeko. Nolabait, jabetza partekatu bat izan dezaken eredua lantzeko. Eta uste deu, balizko aukera baten egon gitezkela. Udal bezala, lehen izan dugu bezala, ez da nahikue energi kontsumo jatxiz, noski kontsumo jatxin berko dola, baina klabie, nire ustez ordezkatze hortan dago, eta berriztagarriko saltu hori ematie. Baina saltu hori emateko jaman berko saltu bada, zera mildegileen, bat denbora gutxina, mildegi baten egongo gineke. Irutzaigu baita ere, ardura badakebola instituzioetan egoten gehanak, gure kasun eskala lokalien gaude, baina uste ezin deula behira egon osaion, goitiken zer etorriko dan, edo zer esango diguten. Hau esan da, eta pixkat azpeitiko udaletxien zentrau ez, esan behar da, transizio energetiko bidien, zenbait lan egiten hasi gehala, azpeitiko herrile abian dala kontu ezberdinekin, seguramente, egin egin ditun gauzatak ez ditugu martxan jarri, eta ez da ere nahi egin ditun abiada edo velozitate berdinien. Baina ekimen batzuk martxan jartzen hasi geha. Alde batetik, esan behar da, nolabait azpeitiko enpresak berriztagarrien aldeko saltu iteko laguntza batzuk aurre ikusita dazkola, sustapen ekonomikoko laguntzatan, baita bere etxebizitzatan efizientzia energetikoko neurri jartzen edo lemaitu ere laguntza batzuk aurre ikusti dugu. Beste aldetik hemen eskertu inberteu ikastetxiek ere egiten deben lana, batiz bat eraontako proiektu garatzeko eta gure gaztetxuk ere sensibilizatzeko. Datu potente ez dela eta energia aurreztizitzen nahi ganin, esan behar azpitien kasun argizteri publikoen azkenengo urtetan, eguneko 30 gutxi konsumitzen dela, eta hainbat lanketa martxan jarritugula. Eta ezin dugu astu, eta ez nuke nahiko ez, turno honetan esan gabe guztiez, azpeitin sortu deula energi kooperatiba bat, ekindar izenekue, Boston familik, eta hemen Euskal Herrien ez, eredu izango aldortatik, eta honek erakusten du lehen esan duguna ez, herri bezala aritzeko gaitasune. Herri honek erakutsi du badokela sensibilidadie, eta baita ere gaitasune, eredu berri batzuk sortzen eta lantzen azteko. Eta aldortatik, eskarak emane dizkiok proiektuetan parte hartu den familia guztiei. Eta, Piaspe proiektua eta horrita ez uste dugu, importanti dala lehenengo eta behin, dimensionatzie zertaz hitzeiten
hitz egiten nahi gehan, ez Azpeiti zestu eta Errezileko herriek ikutzen ditun proiektu bat da. Konsumo elektrikue behitze baldin baino, Azpeitilen gaur egun 110 gigabait ordu urte konsumitzen ditugu, zestuek 51 eta Errezilek 2,3. Hiru herrien artien 152,3 gigabait ordu urte konsumitzen aiko gineke, bai. Azpeitiko etxebizitzataku jartze dugu hemen ikusteko, bizket volumenan arabera ze dimensio hartzen duen, eta hau jartzen dugu hemen hain justu, energi sorkuntzan salto bat ematea guzelako, eta ekindarren proiektu daolako hor, 500 famili inguruk, tokiko energi berriztagarrile eta modu demokratikun jasotzeko salto hori mango debelako, baina oaindik ere nahiku ez izeten jarraitzen dula, eta horren arabera ere ikusteko piaspek ze dimensio hartzen duen, eta ze dimensiotan ere erantzungo lioken gure gaur egungo konsumoei. Gutxi gora era, gaur konsumitzen hiru herrien artin, konsumitzen degunan, 60 batetaz edo, hitz egiten nahi geha gutxi gora era, piaspei da okilonez, eta gero, balizko aukera hortan ere, demokratiku eta berriztagarri edan kasuen ere, lehen aipatze genuen, bide hortan, urras bat izan odeta daiteken. Balizko aukera batetaz hitz egiten nahi geha beti, hemen ezertzi urtaurik ez da olako, eta proiektu hondik oso aurren lanketa fasien da olako, eta zentzu hortan ulertzen dugu, proiektu txikilek, pixketa handi joek eta handi joen alde ere egin beharko dala, bai edo bai, benetan, benetako arazo horri dala hau, eta atzetik datorren beste guztiez, hemen energia elektrikua harri dago kontutan hartuta, gero dago konsumo orokorra, alegia mugikortasun eta histori guzti hori. Orduan, arazun tamaina honi erantzun behar baldin mazako, ez da nahikue, telatutan plaka jarri behar ditugu, bai, telatu guztile bete behar ditugu, baina nahiku ez izeten segitzen du, bai? Eta beste teknologi batzuk eta beste baliabide batzuk erabili beharra dakegu. Hain hasian argi izan duen bezala, oaindiken emaitza ziurtauk ez dauken egitasmo baten inguru nahi gehizketan, eta egitasmo horrek nahitea nahiz, marko juridiko baten txapela beharrezko du. Energi berriztagarrieko zelako infrastruktura batetan, legislazio sektorial desberdin ezartzen zaigu indarrien, direktiba komunitariotik abilauta, eta hemen baitere dakau jasangarritasun legie, 2019 hartu zala, bestetik hor nolabait eskinan edo kutuleik beste legie daukeu ingurumen administrazioen legie edo tapia legie bestela esagutzen dena, eta gero ja bizket gurea etorriez, Azpeitiko udalerrien ere muen, irigintza plan orokorra izango litzateke arau nagusile, eta horren gainien, ez talpe modun, guk PTS bezala esagutzen duna, baina dala energia berriztagarrien lurraldeko plan sektoriala. Esan berda baitere komunikabietan edo publikoki ikusietela, hitz egiten dela batzutan ez, bestutako eremu da, ez da, ekile esan barra, oindiken guk piaspe proiektutaz hitz egiten dunien kokapen provisional batetaz agela izketan, oindiken kokapen definitibo inguruko baimenik ez da hola, eta esan berda nolabait kokapen provisional horiek gure irikintzan antolamenduko plan orokorrien nola hoen definiuta jakite importantia dela, eta hodela definiuta zati bat korredor ekologiko bezala, eta beste bat interes paisajistiko bezala. Baina esan bat da propioki horiek ez daudela babestutako eremuen. Babestutako eremuetatik hitzeiten azteako bi referentzia hartu berritugu kontutan, bat Europako jarraibideek zarriez daukon referentzi bat, Red Natura 2000 deitzen dana, eta printzipioz kokapen provisional horietako eremuek, sare hortatik kanpo gerauko lieke, eta beste aldetik hemen erkideko mailan ez babestutako eremuatik hitzeiten azten geanin, dazko alde batetik parke naturalak, beste aldetik babestutako biotopuek, eta bestetik zuait berezgarrik edo eta singularrak deitzen denak, eta printzipioz kokapen provizionalak hemendik kanpo gerauko lieke. Ezan berdu baitere udal eskumenen aldetiken Azpeitiko hirigintza antolamenduko plan orokorrak txapel baten azpilen geratzen dela, eta nahi esku dula energi berriztagarrien inguruko lurraldeko planeamendu sektoriala errespetatzea. Zer gertatzen zaigu planeamendu sektoriala horrekin oso zaharra dela. 2002 onartu zen, eta bere garen, hemen barrazki batzuk entzituzten, baina gaur egun ez da efizientie, inkluso hor bertan jasotzen diren zenbait eremu ere, gaur egun Red Natura 2000 horren barrun daudelako. Beraz, alde hortatik bai izan dezakegu, estrategi energetikun ingurun,
edota berriztagarrien inguruen atzatute gabiltzela eta estrategi bat falta izan da. Eta horrek, ondorio zuzenak, bereziki bizitugu udaletxetan ordezkari politiku geanak. Ze proiektuk igual irizte zaizkigu, baina ez dakigu benetan ze marko juridikotan kokau berditugun. 2002ko PTS hori dakeu, 2009 urtien Eusko Legebiltzarrak konpromisoa hartu zuen baita ere, PTS hori berritzen hasteko, eta oraindiken esaten nahi gara PTS hori tramitazioan dagoela. 2019 onartu zen jasangarritasun legien, xedapen baten asaltzen da eta Eusko Jaurlaritzari agintzen zaio 2 urtetan PTS berri hori egin beharra daukela. 2021 bateko otsailin beraz PTS hori eskutan eduki behar genuen, baina oraindiken ez dago eskutan eta tramitazio hortan horren baitan gaude. Honekin esan nahi duena da, olako proiektu bat udaletxea iristen denien, oraindiken ere arau markue ez egonkorra dela edo guztiz definiu gabe dela. Eta osein kasutan ere proiektu bat aztertzen hasten dinin, ondoren tramitazio ambiental bat eskatzen dela eta guzti horrek determinako lukela ez, benetan proiektu hori egingarrietan edo ez. Eta eraginez, medioambientalan inguruen, ez ingurugiro inpaktun inguruen, honek kezka sortzen du, argi dago, kezka hori normala da, kezka hori beharrezkue da, eta kezka hori konpartiu egiten dugu, ez. Honen inguruen, oraindik uste dugu, azkarregi dela, proiektu bere osotasunin ezautu gabe, benetan ze onura eta ze kalte eragingo duen ziurtasun esateko, argi da hona da inpakto batzuk eukingo ditula, eta hori ukaezine da, holako dimensio eta proiektu bat planteatzen da nin, inpakto bat, aurrikus daitekelako. Eta, usten dugu, inpaktun ingurun ere, azterketak martxan daude, azterketa horiek sakontasunez ikusi beharko die, eta ikusten dugu, aukera posible bat izan daiteke ere, araubidin ingurun, betekizunek bete beharko dila, nagorek aipatzen zuen bezala, inpaktun ingurun ere, beste 1000 betekizun bete beharko die, eta momentu baten ikusten baldin bada, onurak baino kaltiek handio izan daitezkela, izan daiteke arrazoi bat ere, proiektu bertan bera usteko, bai. Gero, tarte bat, jendintzako, bai. Orduan, guk uste du, inpaktun ingurun, hiru zatitan edo banau berdala, batetik ingurumen inpaktu daola, bestetiken inpaktu bisuala edo paisajistiko, eta gero bertako bizilagunen inguruko jarduerakiko afekzioek edo baita ere ez, sensibilidad handiz landu beharko liezkela. Ingurumen inpaktun inguruen usten dugu ere ezin dela inpaktu hau zerotik neurtu, ordezkapen bat planteatzen dalako, alegia erregai fosiletatik energi berriztagarrien aldeko salto hortan, ordezkapen hori ere kontutan hartu beharko litzetekelako, inpaktu bisualan ingurun bai edo bai ikusi egingo da, eta kilometro zeroko proiektuek daukebena hori da, gaur boroan keie botatzen nahi da, baina hemen argilek piztei eta ere ez dugu ikusten, kilometro zerokuek, ez gure realidadik eta gure miserilek ere begilen aurrin ipintzen dizkigu, ez, eta azkeniken bertako bizilagunen eta jarduerakiko euki ezaken inpaktun ingurun ere, uste dugu zorroztasun handiz, ez, behitu berreko eta landu berreko kontu batzuk diela, ez, zaratak, itzalak eta eukitzazken beste motatako afekziuk ere ekiditen alegintzeko. Eta hemen ere usten dugu, ez, modelu berri ez hitzeiten danin eta ulertzen dugu hemen, aparteko sensibilidade batez jokau beharko litzatekela, proiektu aurrea egiten duen kasuen. Hasian esan dugu bezala, balizko aukera baten ingurun gaude, leheno hasian astuintzat nahi ez, baina zan behar dugu irailin 16-en, Estarkarra enpresiek deklarazio bat izarreri eman ziola, azpeitiko errezilda sestuko udaletxetan, deklarazio hori ere publiko egin da, eta bertan ikusten deula idatziz jasota elementu edo aldagai berritzaile batzuk edo daitezkela, lehenengo aldiz ez energi sisteman mundu hontan ez da, gutxi batzun eskudo mundu hontan, nolabait itzen egiten dalako energien sozializazio ez, jabetza partekau ez, energi komunitatez, eta nolabait herri baten instalauzko eta herri hortan inpaktua sortzen bali badek gutxien ez herritar horiek ez onurak jaso ditzatela. Hortaz hitz egiten dugu lehenengo aldiz. Gure interbentzioekin amaitu ondoren, ordu erdiko tarte bat izango zute bai. Esaten nahi ditzen bezala, lehenengo aldiz, Estarkate enpresak egindako deklarazio hontan, modelo edo aldagai berritzaile bat sartzen du, guretzako oso garrantzitsu da, lehen Josuk aipatu bezala, zer egin behar dugu, zer egin behar den hortan, argi ikuste dugu, energi berriztagarrien aldeko apustue egin behar daula.
Ezin dela begitek itxi, ezan ez diago ez erringo. Bai, bueno, uste pixka juningo zaitela, baina esaten eginen bezala, ez dakit jazte esaten egitzen, baina, esan etena elementu berriztaile batzuk asaldu iteiela, jabetza konpartituen gai bat asaldu iten dela, eta lehen, eta uste bali maia zuen bukatzen, eginerako esaten beharrezko dela transizio energetiko itie. Eta gainea, beharrezko da, hola esaten deu, energi berriztagarrien bidez eitie. Baino, ez dala edozein modutan indako transizioe. Importanti dela transizio hori nola iten du. Oain arteko eredu batzuk badazkeu, mundu oligopolista hoita nola iten dien, eta ikusten dugu eredu hori gainitu inbertebla. Eta egon lehikela, balizko aukera bat eredu hori aldatzeko. Eredu hori aldau, jabetzan parte hartze bat izanik. Bai irakunde publikoek, udaletxiek, Euskal Energia irakundik izan lehike, herritarrak izan zaitezkete, eta baita ere tokiko enpresak. Eta alde honetan ezan behar du, eredu horren lanketa baten aikela. Ikusiko duela zertan bukatzen, baina gure ustez, olako sistema, ezarretako sistema baten barruen. Eta guk buru jabetza ez, maiuskula zitzaiten den hortan, bideu aztertziek aukera ematen digula nolabait, dakeu independentzia hori gainditzeko, eta gu izateko ez, gure sistema eta gure erabakideak hartuko ditugu pertsonak. Eta beraz, aukera honen aurrien uste dugu ezin ditugula begilek itxi eta ez da atiek itxi ere. Bai, gauz bat ingo dugu, ja ez da gurekiko errespetuatik, baizik herritarrakiko errespetuatik. Saiauko geana da, hoitzek bere turnuko edukoiteu, aurkezpen badao, batzarrea etorri zaten da, nou suposatzen da ez, informatzea etorri zatela, batzarrin parte hartzea etorri zatela, eta mesedez esan ez jendiakiko errespetuatik, bestela ingo zaigulako batzarra ez dakit noaino luzau, danok nekan inda bukako deulako, eta baina hemen irubula atata ez dituztelako inoako ez da ere. Badakigu kezka bat badaola, haserre bat badaola, hori jakin badakigu, eta egongo atartie, modu nolabait ez, bukaeran, galderan bitartez, iritzilen bitartez, guzti hori traslau ahal izateko. Orduan, bukatzeko ja, gure aurkezpen edo tarte honekin ez, hemen urrungo pausuek edo datozenak ez, batetik esan, arazo horri erantzuna emateko alegin hortan seuko du udalak, hori dala bere konpromisua, ez gehala piaspea bakarrik zentrauko, baizik eta, dazkeun beste, hainbat neurri ere aplikatzen eta gauzatzen jungo gehala, ez? Eta piaspei dagokionez, gaur da, lehenengo batzarra, aipatu da, aurrelanketa prozesu baten da hola, hemen ez da hola emaitza ziurtaturik, ez dakigula ere honen bidea rekorridu zein izango dan, galdera asko daudela erantzuteko, baino, 0 puntu hortan, ariketa hau egiten da, informazio osuen olabait herritarran eskura ipintzeko. Eta hori, gaurko batzarrekin abilatzen da, eta baliabide gehiago ere jarriko ditu dudalak, herritarrana iristie importantie ikusten degulako, eta transparentzia ariketa hori egiti importanti ikusten degulako. Eta behin informazio saio horiek eman da, bilera ronda bat ere egiteko asmudakeu, herriko eragile ekonomikokin, herriko eragile sozialakin, gai honen ingurun sortu berri dan taldiekin, eta pentsat egon nahi duen guztiekin, behaien iritzilek kezkak partekatzeko eta ikuspegilek kontrastatzeko. Eta azkeniken ulertzen deguna da, ez dakigu benetan aukera hau existitzen dan, hori hola da, eta gaur ezin dugu afirma hau bezerre, ikusteko dago, galdera asko dago erantzuteko, baina ikusten dugu, miletiken aukera bat baldima dago, energien demokratizazioen, energien sistemie, nolabait menpekotasun horietatik gerten eta nolabait sistema herritarro bat, sistema sozialo bat, energi berritarrien eskutiken egin ahal izateko bideo hori gutxienik esploratzea behartuta gaudela. Dauden galderak erantzuten saia hauin bergehala eta galdera horiek erantzuten diguzten bezala erantzunek eta posizio sendu hauek hartzeko bidie edo momentue etorriko dala, baina gaur-gaurkoz elementu asko eta galdera asko daudela idien eta azkarregi dala posizio finko bat hartzeko kontu honen inguruan. Josun azken interbentzio honekin gure atala bukatzen deu. Jarraien ez, itzen usako jau, Estarkafeko ordezkarilei, alde batetik Jon Saiasi, proiektu eolikoen zuzendarile, agar titulu ondo zanetan bai, bestetik Luis Miguel Alvarezi, garapen berriztagarrien zuzendarile. Behi itzel usako jau, behaiek azalpenak emango dituzte, eta ondoren ez, galeratako turnu irkiko deu, 30 minutuz. Eskerrik asko da noi.
Arratsaldeon, kaixo. Bueno, mi esker Nagore eta Josu egindako aurkezpenagatik, mi esker Intza, Niko eta talde teknikoko beste kideeri, itzultzaileari, nire lankideak ere ulertzeko. Gaurko batzarra ez da batere erraza guretzako, badakigu, baina hala eta guztiz ere informatzera gatoz. Zuen iritzia ikustera gatoz. Eta hau, industrian ez da normala. Normalean hau ez da egiten. Eta guk helburu honekin gatoz. Zoi entzutera. Beraz, uste, garrantzitsua dela batzarronen basea errespetu izatea. Errespetuarekin elkarrizketa bat sortuko delako, eta azkenean batzarrau era positibo batean bukatuko dugulako, eta azkenean ideia guztien artean partekatzea onurak hartzen dugulako. Aurkeztuko dut nire burua, nire izena Jon Zayas da, ingenieri mekanikoa da, Euskal Herriko Unibertsitatekoa, Irungoa naiz, eskalduna naiz, eta gaur egun Statkraft izeneko enpresan lan egiten dut, Piaspe zuzendari bezala. Nirekin gaur Luis Mi etorri da, Luis Mi da garapen berriztagarriko zuzendaria, eta bueno, gure aurkezpenarekin hasi aurretik bideo bat jarriko dugu, eta segituan bueltan gaude. Orain aurkezpenara bueltatuko gea. Urrengo diapositibara. Hasi aurretik 3 gauza azpimarratu nahiko genituzke. Zergatik gaude hemen, ez? Hasiera batean gaude proiektu honekin, garapenak egiten, eta azpimarratu nahi dugu proiektua hasten ari garala. Ezer ez dela finkoa. Horregatikan hona etorri gea aurkezteko eta zuen iritzia kontutan hartzeko. Ez dugu zer egingo azkenean, zuek ez nahi baldin badazute. Orduan, guk gaur aurkeztuko dugun informazioa era gardenean egingo dugu, eta errespetuarekin batera protagonistak gaur zuek izango zerate. Orduan, agendara goaz orain, urrengo diapositibara. Hasiera batean aurkeztuko dugu nor garen eta importanteena, nola egiten diren gauzak. Hori da azkenean benetan nabarmena dena. Proiektu eolikoak bai, Josuk esan duen eran, baina nola da importanteena. Gero, Luis Mik ere, bigarren zatia azalduko du, nun energiaren sozializazioara aurkeztuko dugun. Eredu hau guztiz berria da, industrian normalean ez da ikusten, eta guk honetan sinesten dugu. Horregatik gaur hemen gaude.
Hirugarrena da zergatik aukeratu dugun Azpeitia, Errezil eta Zestoa parke eoliko baterako. Laugarrena, Piaspe eolikoaren zehetasunei buruz hitz egingo dugu, zalantzak argituz, dagoeneko iritsi zaizkigun zalantzak argitzeko. Baina hala eta guztiz ere, bosgarren atal bat daukagu, nun zuen galderak hoberen erantzuten saiatuko garen. Orduan, orain hitza, Luis Miri pasako diot, lehenengo bi atalak aurkezteko. Mila esker. Gracias a todos los que estáis aquí por asistir y al Ayuntamiento de Azpeitia por cedernos también estas fantásticas instalaciones y darnos la oportunidad de poder presentaros la compañía, el proyecto y el modelo que han estado explicando en Agora y Josu que proponemos para este proyecto, ¿no? Bueno, os voy a dar una introducción de la empresa en primer lugar. Statkraft es una empresa que tradicionalmente y centenaria tiene más de 125 años de historia, pues que está focalizada en el sector de la energía. Es el primer productor de energía renovable en Europa. Y nuestra presencia, pues como veis, a nivel global tenemos mucha presencia en Europa y lo que hacemos, pues la empresa ha estado tradicionalmente focalizada en el desarrollo, financiación, construcción y operación de centrales de gran hidroeléctrica. Hace 20 años empezamos a desarrollar parques eólicos y hace aproximadamente 5 años empezamos también con parques solares. La empresa también tiene una línea de lo que llamamos nuevos negocios y hacemos también, estamos haciendo en Noruega biocombustibles, tenemos también proyectos de hidrógeno renovable y también tenemos una empresa de cargadores de vehículo eléctrico que tiene presencia en varios países, Reino Unido, Alemania y los países nórdicos. Y luego el otro segmento de la compañía es todo lo que es la comercialización y venta de energía, ¿no? Fuera de Europa tenemos presencia en Brasil, Chile y Perú y en Oriente Medio estamos también presentes en India. Bien, la empresa tenemos presencia, como habéis visto en el mapa anterior, en 20 países, somos 4.800 empleados. Cuando decía que éramos el mayor generador de energía renovable, por ponerle un poco en números, tenemos 70 teravatios hora de producción 100% renovable en 400 plantas distribuidas en todo el mundo. Y por daros un orden de magnitud, cuando hablaba de la parte de comercialización de energía, la compañía cierra al año en operaciones de compraventa de energía, más de 3 millones de operaciones al año, lo cual nos da un conocimiento de lo que son los mercados eléctricos en los distintos países bastante profundo. Si nos vamos a nuestra situación y lo que en la península ibérica. En la península ibérica somos líder en el segmento de PPAs, que son los contratos de compraventa de energía. Hemos firmado más de 50 contratos, tanto con generadores de energía como con grandes consumidores. La empresa en la península ibérica somos 140 empleados y tenemos capacidades para hacer, estamos verticalmente integrados y hacemos tanto el desarrollo de los proyectos, hacemos la ingeniería, podemos hacer la construcción, la operación, el mantenimiento y la gestión de los activos, independientemente de la tecnología. Actualmente contamos con 500 megavatios en operación. Estamos construyendo casi otros 300 megavatios más este año que se pondrán en funcionamiento y tenemos algo más de 2,5 gigavatios en el portafolio de proyectos.
Y nada, pues por poneros en un mapa donde tenemos actualmente ubicados los proyectos, en color verde pues veis los proyectos que tenemos en operación, que son esos 500 megavatios. En color naranja son los proyectos que son proyectos solares que tenemos actualmente en construcción, que son 289 megavatios. Y luego, bueno, los proyectos solares los tenemos más en el centro, levante y parte. Hola. Y los proyectos eólicos pues los tenemos más en el norte de la península ibérica, concretamente pues en Galicia, León, y los proyectos que traemos en Euskadi de Isarat y Piaspe. Cuando hablaba de comercialización de energía, pues bueno, pues lo que hacemos es, hemos firmado más de 22 PPAs, que es más de 1 teravatio de energía, que es energía 100% renovable, que al final lo que hacemos, esa energía la contratamos o bien la puede proveer Statkraft o contratarla con terceros generadores, y al final es energía que se destina para cubrir las necesidades de consumo de la gran industria. Se va todo el rato. A continuación os quería presentar pues, cuáles son los 3 grandes valores que tiene la compañía, ¿no? Y esto aplica pues, a todos los proyectos que hacemos a nivel global, y está en el ADN y en los valores que tiene la compañía. El primero es el máximo respeto y el compromiso por el cuidado del medio ambiente. Cuando desarrollamos los proyectos, pues evidentemente hacemos todos los estudios que marca la legislación. Hacemos todos los estudios, como os comentaba, implementamos, aquí tenemos a nuestra directora de sostenibilidad. Siempre nos dirigimos a los municipios y tratamos de entender pues, qué medidas, cuáles son sus preocupaciones, cuáles son sus demandas, de cara pues, a firmar un protocolo donde se definan esas medidas que vamos a hacer conjuntamente con ellos, y que al final son medidas que lo que buscamos es que redunden en un beneficio adicional para los territorios en los que hacemos los proyectos, ¿no? Otra es el fomento de la inversión local. En todos los territorios donde hemos hecho proyectos buscamos el priorizar la contratación local, tratar de involucrar a empresas locales, desde ingenierías, empresas de construcción de obra civil, obra eléctrica, etcétera, poner en marcha planes de empleo y de formación. Y luego estaríamos, digamos, el tercer eje pues es la sostenibilidad y el compromiso con la comunidad, ¿no? A nosotros como Statkraft, y por eso estamos hoy aquí, nos gusta ser transparentes desde el primer minuto, explicar, por eso primero hemos ido a los ayuntamientos a contarles quién era Statkraft, en qué consistía el proyecto y cuál era nuestro modelo de desarrollo, ¿no? Luego lo que siempre hacemos es escuchar cuáles son las preocupaciones, cuáles son las demandas, cuáles son las inquietudes, para tratar de acomodar y definir un modelo que tenga el mayor grado de encaje posible en el territorio. Y por eso pues, hoy estamos aquí, insisto, pues para explicaros el proyecto de forma abierta, transparente, y que luego pues, en el turno de preguntas pues, podáis comentar lo que queráis, y estaremos encantados de poder resolver pues, todas las cuestiones que estén ahora mismo en nuestra mano. Bien. El modelo que han explicado, bueno, que han avanzado anteriormente tanto Nagore y Josu en la presentación, nosotros para este proyecto de Piaspe lo que proponemos es un modelo colaborativo, participativo, y es abrir el proyecto pues, tanto a los ciudadanos, a la industria y al sector público. Nosotros como Statkraft no tenemos y no hemos venido con ninguna exigencia. Podemos estar o no en el proyecto,
Y para nosotros lo importante es que, y nuestra propuesta de valor es que los beneficios de este proyecto, porque sabemos que es un proyecto pues, que a la gente le puede preocupar, que tiene impactos, pero que los beneficios residan en el territorio. Y esa es nuestra máxima prioridad y en función y con esa premisa vamos a estructurar y estamos trabajando en definir este modelo. El modelo se articula en torno a tres grandes ejes. Uno es la socialización de la energía para que los ciudadanos puedan participar en el y beneficiarse de unos precios de electricidad más competitivos y sobre todo de manera estable, no de unos precios competitivos que puedan durar 1 o 2 años, sino de una manera estable y prolongada en el tiempo, que es participando y por lo tanto pues pudiendo tener esa posibilidad durante la vida útil de esta instalación. El segundo eje es el suministro de energía kilómetro cero. Pues como han comentado también antes Nagore y Josu, pues actualmente en Euskadi hay hay un consumo muy significativo y una parte muy poco significativa de ese consumo se cubre con generación renovable. Nosotros queremos que la generación de este proyecto pues, sirva para abastecer a la industria local y a la industria local de este territorio, empezando, y será digamos, la que vamos a priorizar en una primera magnitud para que el beneficio resida aquí y que las empresas que están en la zona se puedan también beneficiar de unos precios más competitivos de la energía. Y el tercer eje pues, es la participación público-privada, es involucrar a distintos organismos, entidades de Euskadi que tengan función pública y que por tanto pues, también de cara a los ciudadanos el proyecto va a cumplir. Disculpar los problemas de sonido. Y bueno, como os comentaba, el tercer es la participación público-privada para que las entidades públicas puedan participar y ser propietarias del proyecto, porque también es una garantía que al final que lo público se va a velar por los intereses de los ciudadanos y que, digamos, va a haber unos intereses alineados en que se cumplan con ciertos criterios en el desarrollo del proyecto y la otra parte la vamos a poner nosotros, ¿no? Nosotros lo que venimos a ofrecer es experiencia en el desarrollo de este tipo de proyectos, experiencia en la construcción, experiencia en la operación y en la gestión de estos activos. Y como les comentaba, nosotros no tenemos ninguna exigencia y, como veis aquí en la ilustración, esto está, digamos, todavía por definir. Statkraft podrá estar o no en la foto final. No tenemos ninguna premisa de que así sea y Statkraft lo único que quiere garantizar es que el activo se desarrolle con los máximos estándares de calidad, seguridad y que sea un activo que produzca lo máximo posible y que sea un activo que esté gestionado pues, conforme a los máximos estándares, ¿no? Bueno, y ahora cedo la palabra a Jon Zayas, que va a comentar más en detalle el porqué de este proyecto. Bai, oso ondo. Vale, atal honetan galdera ezberdinak erantzungo ditugu. Guri dagoeneko iritsi zaizkigun galdera batzuk. Orduan, lehenengoa eta famatuena, bueno, zergatik, ez? Zergatik Azpeitia, Errezil eta Zestoara etorri gea parke eoliko bat proposatzeko. Bueno, erantzun laburra da haizea dagoelako, ez? Gure datu basen arabera ikusi dugu haize handiko toki bat dela, baina hori ez da nahikoa. Orduan, arrazoi ezberdin zerrendatu egin ditugu. Lehenengoa esan bezala, gure datu basekiko ikusi egin dugu haizea badagoela. Hala eta guztiz ere, hasierako fase batean gaude, eta neurketak egin behar ditugu. Bigarren puntua, ikusi dugu zonaldea aproposa dela ingurugiraren aldetik.
ez gaude zonalde babestu batean. Hala eta guztiz ere, ikerketak egiten ari ditugu, eta ikusten baldin badugu inguru giroki zonaldean ezin direla haizerrotak jarri, ez ditugu jarriko. Lehentasuna inguru giroa da, guretzat. Zonaldea ondasun patrimonialitatik kanpo dago. Gero, bidei dagokionez, gehiengoa dagoeneko eraikita dago, ara juteko. Gero mapa bat jarriko dugu, nun ikusten diren dagoeneko eraikita dauden bideak eta eraiki beharreko bideak. Baina bide gehienak 91% eraikita daude dagoeneko, komponenteak ara garraiatzeko. Energiaren ebakuazioari dagokionez, hau da, energia parke eolikotik sareko azpiestazio batera eramateko, linea oso motza da, 3,8 kilometrokoa, Lasaoko subestaziora. Gero, Josuk dagoeneko esan duen bezala, eta nagorek autonomia energetiko baten beharra dago. Ezin gea, merkatuaren menpegon, eta prezio aldakorren menpegon. Gero, biztanleria eta euskal enpresek ere ezin dute ez jakintasun honekin bizitzen jarraitu. Ikusi dugu aurreko diapositiban, urte honen hasieran, ArcelorMittal adibidez, itxi egin berra izan zula, energia prezio altuek direla eta. Eta azkenean, Euskadi enpresatetik eta industriatik bizi da. Ekoizpen, hau da, Euskadiko kontsumo elektrikoa eta ekoizpen elektrikoa. Ikusten duzutenez, hau kontsumetzen dugu Euskadin, hau da aurrek urtean. 16.000 gigabatio ordu urte batean. Eta ekoizten duguna ez da erdira iristen. Eta energia berriztagarrietatik produzitutako energia bakarrikan ekoizten dugun energiaren 16,7% da. Etxeko lanak inbar ditugu, ez gaude energia berriztagarrien arloan gauzak ondo egiten. Bale, inpaktu bisuala dago? Bai, ez dugu bukatuko. Egiten duzun proiektu bakoitzak inpaktu bat doaka. Parke eolikoen kasuan, inpaktua bisuala da gehien bat. Hala eta guztiz ere, aipatzen dugu, proposatzen ari ditugun aerosorgailuak dimentsio hauekak direla, baina kasu kritikona aztertzen ari gara, bai teknikoki, bai ingurugikoki. Orduan, behin kritikoa ikertuta izan da, askoz ere errazago izango da eta flexibleak izango gara neurri horiek murrizteko. Ere, esan behar da, atera dela, gaur egun planteatzen diren aerosorgailuak potentzia hau dakate, 6 eta 7 megabatiokoak. Duela 15 urte Euskadin instalatutako azkenengo aerosorgailuak megabatio batekoak ziren. Orduan, egia da dimentsioak handiagoak direla, bikoitzak, altueran, baina kopurua askoz ere txikiagoa, ez? Osea, baliokidetasuna ikusten, gaur egun proposatzen ari den aerosorgailu bat duela 15 urte instalatzen ziren 7 dira. Orduan, lurzoruen okupazioa askoz ere txikiagoa da. Eta hortaz, obra zibilare askoz ere txikiagoa da. Ezer ez egiteak ere inpaktu bat daka. Josuk esan duen bezala, erregai fosiekin jarraitzen baldin badugu, haus izango da etorkizuna. Eta haus ere. Orduan, zehoz ere egin behar da. Ezer ez egiteak ere inpaktu bat daka. Bale, eta esaten den bezala, hainbeste hegaztien kolpeak daude. Guk Eusko Jaurlaritzako datu baseak ikusi ditugu, jakiteko operazioan dauden parketan, gaur egun Euskadin, zenbateko kolpeak egoten diren aerosorgailuekin. Orduan, Elgea eta Urkilla parke eolikoak ikusita,
urteko batazbesteko kolpeak 18 dira, baina aerosolgailu kopurua 78 da. Beraz, kolpeak aerobakoitzeko ez da batera iristen. Badaian eta Oizen berdina gertatzen da. Batazbesteko kolpeak 5 dira, baina kopuruare guztira 70 dira. Guk Piasfen bakarrik 5 aerosolgailu proposatzen ari ditugu. Orduan, datu hau ere askoz ere baxuago izango da. Gero, agertu egin den beste galdera bat da autokontsumarekiko. Egin daiteke autokontsumaren bitartez. Zumaian ikerketa bat egin zuten 2020 urtean. Eta esan zuten, hartzen baditugu gure basoko biomasa guztia, gure basoetako biomasa guztia, energia mini eolikoa, 13 mini haizerrota instalatuz, 100 kilovatiokoak, eta gero, teilatuko energia fotovoltaikoa aprobetxatuz, teilatu guztietan energia fotovoltaikoa jarritaz, iristen gea gure kontsumora. Gure Zumaiako kontsuma hau da 280 gigabatio ordu urte batean. Eta autokontsumarekin ikusi egin zuten bakarrikan 20,78 gigabatio ordu ekoizten zutela. Orduan, ondorio nagusiak. Autokontsumoak ez ditu beharrak asetzen. Bakarrik energiaren 7% ekoiztu daiteke autokontsumarekin. Orduan, ez da energi beharra asetzen. Hortaz, proiektu handiagoak behar ditugu. Gero, agertu egin den beste galdera bat. Parke eolikoak abeltzentzarekin bateragarriak dira? Erantzuna, bai da. Bai, bateragarriak. Bai, gero, galderetan nahi dezutena galdetu dezakezute. A ver, bai. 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 A ver, bai. Orduan, parke eolikoak abeltzentzarekin bateragarriak dira? Erantzuna bai da. Naiz eta proposatutako zonaldea handi izan, azkenean okupatzen den gainazala 1% eta 2% artean dago. Orduan, gero beste galdera ere da, nola geldituko da zonaldea obra eta gero, operazioan. Afektatutako zonaldea birlandatuta utziko dugu eta berrezarrita. Gainera, legeriak horrara behartzen gaitu. Gero, zonaldea jendeari irekita jarrituko du. Ez da ezitzen fotovoltaikoa bezala. Irekita gelditzen da. Orain parke eolikoaren xetasunak ikustera goaz. Orduan, hauxe da guk planteatutakoa. Zestoatik izango litzateke sarrera, esan bezala 181 bideak, sarbide hau, dagoeneko eraikita dago. Bakarrikan modifikazioak eta zabaltzeak egin behar dira. Bai. Gure kalkulen arabera, obra zibilean, 181 dagoeneko eraikita dago. Gero, parke eolikoak 5 aerosorgailuekin proposatu egin dugu. 3 Azpeitian kokatuta eta 2 Errezil eta Zestoaren artean.
Gero, berdez ikusten duzute ebakuatzeko linea. Energia Lasaoko azpiestaziora eramateko linea. Bakarrikan 3,8 kilometrotakoa. Bueno, hauxe dira Piaspe parke eolikoaren datu orokorrak begirada batean. Esan bezala, 5 aerosargailu proposatzen ditugu, kapasitate totala 33 megabatiokoa, kokalekua esan gisa Zestoa, Rezil eta Azpeitian, Sarrera, Parkea eta Linea bakarrikan 3 udalerri hauetan egonik, eta aztertzen ari den aerosorgailu mota, beti ere tamaina handiarekin planteatuta kasu kritikoena dagoeneko aztertuta izateko, hortik gero flexibilak izateko tamaina murrizteko, hauxe da, hasiera batean proposatu duguna. 170 metroko errotora duen aerosorgailua, errotora da biratzen duen partea, 6,6 megabatioko potentzia unitarioa bakoitzak, eta 205 metroko altuera totala, palarekin. Estimatutako energiaren ekoizpena, 85 gigabatio ordukoa da, urte batean. Horrek, urola erdikoaren 150 asetuko luke, energia kantitatea kontuntan hartuz, eta energia garbiz, 24.300 etxez hornitu ditzakegu energia honekin. Kotxeen igorpenekin ikusten zenbat saiesten diren, CO2ko igorpenak 1.970 tona direla 1.100 kotxe igortzen dituzten CO2ko tonak. Ebakuazioa, leheno esan bezala, Lasaon da, 30 kilovolteko azpiestaziora energia eramanez, 3,8 kilometrotara dago parke eolikotik, eta gero estimatutako inbertsioa 32 milioikoa da. Diru hau Statkraft-etik etorriko litzateke. Estimatutako abiareste data 2026 urte bukaeran edo 2027 urte hasiera izango litzateke. Bale, eta zer nolako ziurtasuna izango duzute azpeitiarrek? Hauxe da Statkraften proposamena. Enpresa oso finkatuta eta prestigio handia dakagu. 127 urteko historia dakagu. Gure lanaren etika gure denean dago, Norvegiako estatuko enpresa bezala. Proiektuak, kalitate, jasangarritasun, bertako konpromesu eta ingurunearekiko errespetuko estandar maksimoekin egiten ditugu, bestela ez ditugu egiten. Parte hartzeko eredua, egonkorra mantentzeko konpromesua dakagu. Beti ere, profesionalitatea eta seriotasuna mantenduz. Gardenak izaten jarraituko dugu. Eta zuen eskutan usten dugu kontaktua, zuei entzuten jarraituko dugulako. Eta horretarako e-mail hau ireki egin dugu. piaspe@statkraft.com. Horretara edozein mezu bidali dezakezute eta guk zuen zalantzak argituko ditugu. Birpasatzen eta bukatzeko, zer nolako etekinak egongo dira. Gaur egungo energia baino lehiakorra izateko posibilitatea biztanlerientzat. Energia ziurtatuta eta lehiakorra bertako enpresentzat. Bertako ekonomian onura, zer gehi esker. Formakuntza eta bertako enplegua. Lankidetzarako oportunitateak bertako enpresekin. Eta, esan bezala, Statkraft entzuten jarraituko du bestelako ekimenak ere ezartzeko. Hori zuen eskuetan dago eta guk zuen ideiak entzungo ditugu. Eta ukiezin bat, ekonomikoa ez den gauza bat, aldaketa klimatikoaren aurka egitearen eta CO2ko igorpenen murrizketan Azpeitia horretan laguntzen harro sentitzea.